Sarian bado un curso de milagros, ez? Mirariz osatutako ikastaro bat izeneko liburu bat, eskuragarri, PDF-en, bideo pila bat juzu honen ingurun, zer dela eta hau aipatu. Hor, nahiko garbi adierazte dute, maitasunan opuestua edo maitasunan aurkaria, ez dakit aurkaria kontrakua, ez da gorrotua, Ez. Maitasunan kontrako aldian dona da beldurra. Zalantzik baldin bazu, ohartu zatiezu, edozein, ez dakit, bilera bat dakazunin, edo non batia jontzanin, ez, lasai arraio zaude da maitasunin zaude. Zu, lasai, pakin, gustua zaudenin maitasunin zaude. Maitasuna ez da enamoramendua edo ez hori beste kontua. Maitasuna zurekiko, bizitzarekiko, lasai pakin zaude. Maitasuna, 0-tik 10, momentu hortan egon diteke, nolabait agian 10 bat indo, niozu, nola lasai zauden, zemoz da, ongi, zenbat, 0-tik 10, zazpi, terdi. Nahikoa da baten batek inberreztun gauza matikia, edo bermino zarata gehiago ikia, edo ez dakit, zure fibra ikuitzen zehoze piztia, zure gorrotua pizteko, gorrotua epaia, gorrotu gensaiko. Gorrotua izan diak, zure iraganeko ez dakizu esperientzia guzula, eta hoi etorri da, auskalo. Gorrotua pizten bazaizu, maitasun guzia desagertu egiten da. Ez da maitasuna leheno 7 pertsibitzen zenun, edo 10 zenun, edo ez dakiz zer, eta halako batin 5 agetxe da. Ez. 0. Eta gaina energia hortan zentratzen za, ez bazadut biltza erne zure mentia horta jartzen da, eta zure energia gorrotun sartzen bada, ez du inporta zerta jontzan, ez zu lortuko aneotia. Kontzierto badela, ez zu pertsibituko zegertatu den. Bilera badela, ez zu entzunen goz esate duten. Eta entzuten handi mazu filtratuko zu energia hortatik, edo aukera asko daude hori gertatzeko. Gorrotua eta maitasunak ez dute zerikusirik, ez dira talde berekuk, eta aurkako taldekuk, agian nola ulertu iteken, bino gorrotuak zerikusi hau beldurrakin. Bai, badu zerikusia. Bai, bino bestelako energia bada. Ohartu, erneon, eta gorrotua bizitzen baldin mazu, momentu hortan altzu nahin, bino geho itxajoten zanin, landu, paperin idatzi, hausnartu, ze pasazait, ze gertatu da, ze agian, kasotako bat da, alako zalaparta indun horrek, agian ez du nahi tahin, Agian ez du behakin, zuri iruditu zaizu behakin dula, baina agian beste norbatek edo beste zehozerekin du. Delikatua, ze azken epaiekin funtzionatzen dugu eta interpretazioekin. Edo agian zukintzu zalaparta hori, nahi gabe. Agian mobila. Erneon nola jokatzen dugun eta nondik. Eta geho, etxea jotin, aztertu, hausnartu, eta alden neurrian integratu ze honea ikastea torriga. Olako esperientziak ez batu integratzen, ez batu integratu da gainditzeko, hor saltsan dauden elementu guztian proposamena da, haien paperin jarri, haien bizipena ulertzen saiatu zer dela eta zertako gertatu dau, eta saiatu barkatzen, ulertzen. Ez bazu lortzen gaur, lasai? Bihar horrengo da, Bihar. Ez bazu lortzen, bihar pasata. Ez bazu inoiz lortzen, 100 saiatuta, sagian ez zuen behar. Ez bazu lortzen esperientzioi gainditzia, ez zalako saiatu, lasai. Bizitza ikaragarri asko zabala da, urrengo esperientzia askoz gogorragoa izango da. Eta hoi ez bazo gainditzen, lasai, esan ez dut, bizitza ikaragarri esku zabala da. Jarraitzen bazu esperientzioik ez gainditzen, azkenin zure gorputzan azalduko dira.
gaiz bezala, edo lehenengo kanpun istripu bezala, edo zuk ze energia dakazu, hoi erakartzen zu. Zu maitasunin bazaude, kausalidade pila gertatuko dira, koinzidentzi pila esan zu, ze pasten da, eta konturatuko za denborekin, ni maitasunan energian jartzen azenin, denak fluitu iteu, dena badihu. Hala, konturatuko za.